Orain dela 370 milioi urte, Devoniar periodoan, gure arbasoek mundu berri bat kolonizatzea lortu zuten. Garai horretara arte oso izaki gutxik lortu zuten lehorra konkistatzea, eta gure arbasoetatik batek ere ez. Baina talde batek lortu zuen lehorrerako bidea egiten. Lau hankako guztien lehengusu diren arrain pulmonatuek. Galder naiz, hau gure arbasoak da, eta gaur ikasiko dugu lehorrean bizitzeko beharrezkoa zer den. Bizia, lurrean gutxienez, uretan sortu zen. Gure evoluzio osoaren 180 inguru uretan gertatu da. Baina beste izaki mota batzuk lehorra konkistatzen hasi ziren aspaldi. Baliteke iristen lehenengoak onddoak izatea. Eta ondoren landareak. Lehenengo landareak goroldioaren familikoak ziren eta pixkanaka sortu zuten lurzorua. Baina hitz egingo dugu horien inguruan beste atal batean. Asko falta baitzaigu gizakien eta brokoliaren arteko arbaso komuna ezagutzeko. Animalien artean artropodoak izan ziren lehorrera egokitzen lehenengoak. Lehen basoak sortu eta gero. Gure arbasoak beranduago iritsi ziren. Iratze eta milazango erraldoiek lurra jada okupatuta zuten garaian. Lehorrera moldatzea ez da gauza erraza. Eguzkiak gogor jotzen du. Klima aldakorra da. Lehor zaitezke. Ezin da sinpleki flotatu. Gure arbasoek lehorrean bizitzeko behar diren aldaketa guztiak ez zituzten batera lortu, noski. Ikus ditzagun horietako batzuk. Birikak. Evidentea da. Guk birikak ditugu. Eta arrainek, sakatzak. Guztiok hartzen dugu arnaza, baina ez dugu modu berberean egiten. Gure biriken bidez oxigenoa duen airea gorputzean sartzen da. Odolarekin kontaktuan jarri eta zelulek soberan duten karbono dioxidoa kanpora botatzen dugu. Tetrapoda guztien, hau da, lau hankako guztien lehengusu diren arrain pulmonatuek, badituzte birikak, eta arrain guztiek antzeko egitura bat dute, igeri maskuria. Igeri maskuria arrainek airez bete edo uzten duten organo bat da, flotazioan laguntzeko. Denbora luzez pentsatu da, birikek igeri maskuritik evoluzionatu zutela. Baina hori pentsatzen dugu alderantziz dela. Birikadun animalien eta igeri maskuria duten arrainen arteko arbaso komunak birikak zituela. Bertan oxigenoa gordetzeko erabiltzen zuten organoa. Gerria eta sorbalda. Bi beso eta bi hanka ditugu tetrapodo guztiok. Eta horiek gorputzari lotzeko gerria eta sorbalda ditugu. Orain dela 380 milioi urte inguru, Tiktaalik izeneko animalia bat bizi zen. Arrain pulmonatuen eta tetrapodoen arteko animaliatzat hartzen da. Eta dagoeneko sorbaldako eta gerriko artikulazioak bazituen. Lepoa, bai. Arrainek ez dute leporik, baina tetrapodo guztiok badugu. Horregatik, mugitu dezakezu burua alde batera eta bestera, gorputza geldi duzun bitartean. Tiktaalik da ezagutzen dugun lepodun animaliarik zaharrena. Sudurra. Arrainek, ahoaren eta begiaren artean lau zulo dituzte, usaitzeko erabiltzen dituztenak. Ura alde bakoitzeko aurreko zulotik sartu eta atzekotik ateratzen da. Gure arbasoetan atzeko zulo horiek koana izenekoak barnera mugitu ziren eta faringearekin lotu, airea zuzenean birikarea pasatuz. Jan eta ernaza hartu batera egin alizateko aho-sabaia ere garatu zuten. Keniktiz izeneko fosil batean sudurraren migrazio hori ikus dezakegu. Mihia. Uretan, jateko modurik ohikoena sukzioa da. Ura, airea baino askoz likatsuagoa da, eta horregatik aurrerantz mugitzearekin flotatzen ari den elikagaia gorputz barnera sartzen da. Baina lehorrean, janariari lagundu behar diozu, atzerantz bultzatu behar duzu. Gure arbasoek mihia garatu zuten, baina zaila da fosilen bidez jakitea noiz. Edo nola, lehen tetrapodoek uretan jate zutela uste dugu, oraindik sukzio bidez. Besoak eta hankak. Aurreko atalean aipatu genuen gure leinuaren ezaugarria lau gorputzadar izatea dela. Nola heldu ginen horretara? Ezurdun arrainen artean bi talde dauden. Presta zaitez izen konplikatuetarako. Handiena aktinopterigioena da. Arantzekin eutxitako hegatxak dituztenak. Baina gure taldea sarkopterigioena da. Arrain gutxi batzuk, gizakiak eta muskerrak biltzen dituen taldea. Sarkopterigioen ezaugarri nagusia da hegatxak hezurren bidez mugitzen dituztela. Besoak eta hankak mugitzen ditugun hezur berberak. Horietako batzuek atzak ere garatu zituzten. Ikiostega edo akantostega bezala. Ez dira horiek aldaketa guztiak noski, alik eta ur gutxien galtzeko azala, begiak ez lehortzeko betazalak, entzumena hobetzeko sistema, faringea eusteko hezurrak, gorputzaren pisuari usteko saietzak. Asko dira uretatik atera ziren lehen arrain horietatik bereizten gaituzten elementuak. Baina zergatik atera ginen uretatik? Maiz ikusten dugun azalpena da lehorrean janaria soberan zegoela eta harrapakaririk ez. Txoko ekologiko berriak okupatzen joan ginen, gutxinaka. Baina azalpen horrek badu arazo bat. Hankak uretatik atera aurretik garatu genituen. Eta zertarako garatu genituen hankak ez bazen lehorrera iristeko. Evoluzioak
ez du helbururik. Ez ditugu eusagarriak garatzen zerbait egin nahi dugulako, baizik eta zerbaiterako hobeak direlako. Ziurrenik ez genituen hankak garatu uretatik ateratzea ideia ona zelako, baizik eta uretara itzultzea beharrezkoa zelako. Lehortzen ari ziren putzuetatik atera eta putzu berriak aurkitzeko, adibidez, edo marea gora eta bera aldaketa handiak dauden lekuetan itota ez hiltzeko, edo zuhaitzek sortutako ekosistema berri batean paduretan eroritako adarren artean errazago mugitu ahal izateko, edo lokatzean gordetzen ziren elikagaiak errezago ateratzeko. Gaur egun tetrapodo ez diren sarkopterigio gutxi daude bizirik. Guregandik gertuenak arrain pulmonatuak dira, baina espezie oso gutxi daude. Behinola ez zurdu negatxak garatu zituen taldetik, arrakastatxuenak lehorrean bizi garenak izan gara. Anfibio zein ugaztun, narrasti zein negazti. Behin lehorrera moldatzen hasi ginenean, mundu berria izan genuen parez pare. Agur erbasoak da, eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Hurrengo demoraldira arte.